Ostegunero bezala, 7etan dugu hitzordua mintzala. Eta beti benandu gainera. Bai, egia da. Guazten haiekin elkartzen orduan, Bai. Zergatik eman zenun izena mintzalagunean? Nirungoa naiz eta Gasteizera etorri nintzen lanagatik eta nik Irunen Euskarako talde batean nengoenez txatu nuen zergatik ez hemen ere Gasteizen egin gut. Lagun baten komentatu zidan eta gero egon naiz hemen eta oso gustora, porque jendea ezagutu dut eta gero mintzalaguna taldeak ekintza batzuk egiten dira eta orduan zuekin egotea zain egin ditut gauza pilo bat eta jendea ezagutu dut eta hori Gasteizko giro euskaldunea ezagutzeko ere primeran enpresa. Bai, oso ondo. Bai. Nik bai pixka talde berdinetik egin nuen, azken finean hori jende berria ezagutzea beti ondo dago, azken finean beti aspertuta zabiltzaia betiko jendearekin eta egia da zortea auki degula tokatu zaigun taldearekin eta ekintza desente egiten ditugu eta iaz bera bakarri gelditzen ostegunetan ordu bat astean zehar asko gelditzen dugu, kaia lagun moduan. Baldaritza pilpilean. Eta etxalarren egon ginen asteburua Euskal Herriko mintzalagunek. Eta oso ondo gauzen. Pizza ikastaroa, ardo eta txankoldi dastaketa, bendetaren kontzertua. Kontzertuetan ere egon gara, hitzaldietan ere egon gara, antzerkietan. Ondo pasa dugu mintzalagunen, gauza pila bat egin ditugu. Gainera, gatzen zara hausiru irainan ginela hor gure alboan Perurena eta Arginenen alboan egon ginela eta hori argazkiak zartela genitu dela. Gure argazkilaria ez zen oso ona eta argazkian mugitu atera zen. Zu Arginenen laguna egin zinen gero hor besarkatzen. Bai, eta Perurrenari eman nion bosteko bat eta ospitraz, noratxe zitzaion indarra. Izena eman mintzalagunean!